Bertsoa bizi gazte bideo podcasta. Arabako bertsozale elkartea eta Izaskun Arrue kulturgunearen eskutik. Ongi etorri bertso alakauza izeneko podcastera, nire Andres naiz eta gaur nirekin hiru famatu daude. Bertsolaritzan adituak direnak Maialen Lujambio, Aiza Intzausti eta Ner Perit. Zer modu zaudete? Ondo, gaude bere pixka bat lotxatuta hemen egoteagatik, baina pozik gaude aukera hau eskaini izateagatik. Oso ondo eta oso pozik hemen egoteagatik. Ni pixka bat urdurinago, ze nire lehenaldia da podcast batean. Bueno, momentuz hemen jarraitzu dute hirurek. Momentuz. Ea ez den aukaos batean bihurtzen. Nere esan didate, Gasteizko ikastola batzuetan egon zarela, adibidez Olabide, Armendia, Ekialde, nola izan da dena? Esperientzia nahiko ona izan da bukaeran, hasieran ematen ziren pixkat lotzea klasetan egotea, baina gero ondo egon dira eta bertsoak improvisatzen hasi dira. Eta, egia da, esan didatela, kexa bat zeukatela, ze ni egon nintzenan ere konturatu nintzen hango komunak, ez zirela oso onak, ze gehienetan kexatzen ziren mixtoak zirelako eta zikinduta zeudelako pixka bat, eta kexa guzti horiek biltzeko egin dut bertso bat, eta nahi bauzu hori irakurri dezakezu. Bale. Komunean nengoela ireki datea, eta orainik ezin dut zizagin bakean, orain mutilak daude neskak beharrean, zizaguantatu behar etzera bidean, komuneko ateak ez dira onenak, mutil bat sartzen bada ikusten ditena, oporretatik bueltan neska bat ikusi. Atea irekita beste bat biluzik, komun mistoak dira aize faenak, irakasleak ere zar daitezke denak, honek harrapatu nau mobilan jolasten, eta nik esan diot nengoela ikasten, pauso bat eman eta porroak nabari, kea dela zan diot irakasleari, gaur goizez aurkitu dut haur bat komunean, zigarroa bota du nian ikustean, beti zaintzarra dago sartzen zarenean, erretzen ari dia gazteak atean, zizagiterakoan azemin handia, zentadilla egitea ez da atsegina. Hau irakurtzean ez ditut ez da imaginatu nahi. Zer uste duzu ezuek? Niko uste dut oso ondo dagoela irakasleak eta ikasleak bere iritzea bertsotan adieraztea. Hori guztia ikusi nuen, eta horretik bertso moduan adierazitut. Eta egia da, erabili dugu baldarrak abestia, horren doinua erabili dugu egiteko estruktura guztia, eta interesgarria da hori nola dauden beraien komunak eta bertso moduan adieraztea idoia hona iruditu zitzaidan. Ni Maialenekin ados nago, ez ditut ez da imaginatu nahi, gainera komunak mistak izatea, mutilak eta neskak ez zait oso ondo iruditzen. Nola ez zineten bertsolaritzan eta zer motibatu zintuztete eta zergatik? Ni hasi nintzen, lehenengo Zarautzen jaio nintzen, 2002an eta hartik aurrera nire aita bertsolaria zenez, hasi nintzen bertsoetan hasten eta praktikatzen, eta gero 13 urte nituenean hasi nintzen Zarautzeko bertso eskolan parte hartzen, eta hartik aurrera bertsolaritza nire bizitzaren zati handi bat bihurtu zen, eta disfrutatu nuen asko horrelako bertsoak egiten, eta lehiaketa askotan hartu egin dut ere. Eta oraindik bertsolaritzan aritzen zara? Oraindik joaten ez ere beste ikastetxetara bertsoko klaseak ematera, baina ere nire bertsolaritzako zatia egiten dut lehiaketetan. Eta ikastoletara joaten zara zu bakarrik edo beste... Beste batzuekin joan gara, adibidez, egin genuen saio batean ikastolekoekin arkaitzekin, baina ere teoria batzuetan nirekin Aixa. Ni zuzenbide eta enpresen administrazioan eta zuzendaritzako gradua ikasi nuen, baina horretan ez nuen lan egin. Eta karrera bukatu ostean Bizkaiko bertsolari elkartearekin klaseak eman nituen, eta Lekeitioko eskola publikoan hasi nintzen bertsotan. Ni Kaner bezala txikitatik hasi naiz bertsoetan, eta Hernaniko bertso eskolan sartu nintzen,
eta han ikasi nuen bertsoak egiten, errima konposatzen eta horrela. Eta hasieran jolasa bezalakoa iruditu zitzaidan, baina pizkanaka gero eta gehiago gustatzen hasi zitzaidan. Gaztetetik txapelketetan parte hartu nuen, eta urteekin bertsolaritzak nire bizitzan leku oso garrantzitsua hartu du. Eta zure Maialen zer motibatu zintuzte? Adibidez, nire euskarako irakaslea batzuetan bertsoak kantatzen zituen eta horrela, eta gustatu zitzaidan. Sariak irabazi dituzue noizbait. Bestela nola geratu zinen eta zer suposatzen du zuentzako sari bat irabaztea? Ni hasi nintzen hori lehiaketetan, eta asko gustatzen zitzaidanez eta interes handia jartzen nuez, nahiko irabazitut, adibidez, Basarri bertso paper sarian, parte hartu nuen 2022 eta 2023an, eta hor irabazi nuen, eta agia tokazu iztaizkidala gai nahiko zailak jorratzea, baina azkenan lortu nuen eta egin nuen kotxeari gortina jartzari buruz, eta hotza soparen bertso bat ere egin nuen. Nik inoiz ez dut irabazi, baina gustatuko litzaidake, baina hainbat txapelketetan parte hartu dut, adibidez Bizkaiko bertsolaritza txapelketan 2023an eta finalera llegatu nintzen. Eta zer postu geratu zinen edo txapelketan? Bigarrena. Nik 3 irabazi dut bertsolaritza txapelketan nagusian, 2009an, 2017an eta 2022an. Eta zuri zer suposatzen dizu sari bat irabaztea? Nik oso garro nago, ze txikitatik amestu dut honekin eta, bueno. Aner, zuri galdera hau esaten dizut Olabide ikastolan egon zarelako, ikasleek interesa hartu zuten? Egia da, egon ginen naiz eta biok, ikusi genuen ikasleen parte hartzea hasieran ez zela oso handia, baina gero hasi ziren ohitura hartzen eta lau klaseren ostean egin genuen denok kurtsoak klase bat batera, eta oso ondatera zen saio hori, erakutsi genien nola egin alden bertso txapelketa bat, eta dauden modalitate ezberdinak, eta gero denok batera bertso bat konposatu genuen, eta haien bertsoa kontatu zizkiguten ere. Eta zu egon zinela Anerrekin, nola eraman zen ikasleekin ze harreman eduki zenuten? Hasieran ez genuen asko hitz egiten gure artean, bakarrik klaseetan, baina gero ikasle batzuk gerturatu zitzaizkigun galdetzeko bertsolaritzari buruz, eta interes asko jarri zuten azkenean, oso harreman ona izan genuen. Eta ikasleak galdetu zuten bertso klaseetara joateko edo horrelako gauza? Ez guztiz, baina guk bai azaldu geniela, nola guk eskaintzen dituguen ere aukerak toki ezberdinetan bertso klaseak egiteko, bertso eskoletan, baina momentuz ez digute zer esan, adibidez ez dakitea daukaten interesik, baina agian ere lotxa ematen zialako klaseen aurrean bertso eskolari batea, baina agia da ez dudala hori oso ondo ulertzen, baina ze bertsoak egitea azkenan gustatzen baldin badizaizu harro egon behar zara horretaz, baina agian klasekien aurrean ematen lotxa gehiago. Bestea eta horrela. Podcastaren amaierara iristen ari gara, gazteentzat mezu bat bidaltzea gustatuko litzaizueke? Nik uste dut bertsolaritzak ez duela adinik ez da generorik ere, eta zuen amaitza jarraitu eta ez izan beldurrik nahi duzuna egiteko. Zein mezu polita. Mila esker zuen parte hartzeagatik, espero dut atsegina izan pasa izatea eta bertsoak egitea disfrutatzea jarraitzea. Eskerrik asko kausa la bertsoa ikusteagatik. Agur. Eskerrik asko, agur.